Pertsonak lanbide heziketako ikasketetan gaitzea Mondragon Goi Eskola Politeknikoaren misioaren zati garrantzitsua da. Eta arlo horretan ere proiektua aurrera egiten jarraitu du. 21-22 ikasturtean 258 ikasleek egin zituzten gurekin lanbide heziketako goi mailako heziketako zikloak. Mondragon korporazioa eta lanbide heziketako sailburuordetzarekin elkarlanean mekatronika industrialeko eskaintza partziala jarri genuen martxan berriro ere. Honek inguruko kooperatiba eta bestelako enpresako langileei titulazio horretan gaitzea aukera eman die, eta noski etorkizunerako garapen profesionalerako ateak ireki. Eusko Jaurlaritzatik bultzatzen den dual programaren harira, 58 ikasleek titulatu ziren programa horretan. Eta beste 59 hasi zuten lehen ikasturtea bukatu ondoren. MGP-tik programa honen alde egiten dugun apustua argia da. Izan ere, ikasleak eta enpresek lortzen dituzten emaitzak oso positiboak dira. ETL eta teknikarekin elkarlanean beste 5 berrikuntza proiektu garatu genituen. Ministeritzako deialdi baten bitartez, beste 2 berrikuntza proiektu ipini genituen martxan. Lanbide heziketako sailburuordetzak hala eskatuta, fabrika digitala eta konektatua nodoaren lidergoaz arduratzen jarraitu genuen. Honek noski Euskadiko lanbide heziketako beste zentroei Industria 4.0ak sortzen dituen erronken berri eman genien. Zentro kontzertatua izateagatik, beste agente batzuen programetan ere parte hartzen jarraitu genuen. Hala nola, Gipuzkoako Foru Aldundia eta lanbide. Ikasturte honetan ere, guzti honetan lanean jarraituko dugu. Eta gizarteak eta enpresak lanbide heziketaren inguruan dituzten erronka berrientzako irtenbideak topatzen jarraituko dugu.